Gotzon Gurrutxaga musika munduan beti danik da emilen gizona da. Ez dakit musikaria jaio egiten den, umetan hartu zenuen musika gintzako zaletasuna, noztik ari zaraztu musika munduan? Beti dani dastatu musika, ez? Beti etxean, anaiz arragoak eukita, beti baitare musikaria izatea, osea, musika zaleak izatea, azkenean tragatzen du, eta gero, zaletasun hori, azkenean izan, hanbizte entzun, pegatu egiten da gauz bat da. Zu musikagintza alorrez borrintan landu duzu ez? Umetan musika modu batera landu zenuen, eta gero iritsi zen, zu aldatu zintuen pertsonaia, edo ez dakit esan zailo, Gotzon Gurrutxaga esan da, jende asko gaiaren entzailo ezagutuko, baina DJ Bull esan da, ia Euskal Herri guztiak ezagutuko zaitu. Igual, DJ Bull, igual daukaten irudi hori jarriko dut. Hori da, Gotzon Gurrutxaga DJ Bull bihurtuko dugu, momentu batean. Orain bai agian ez, DJ Bull orain bai peluka horrekin. Nik uste, jendea gehatu dala, ostras, hori bai. DJ Bull, noiztik dabil DJ Bull musika jartzen? Musika jartzen betidanik, baina igual, o taberna, o plaza, o Euskal Herriko txoko askotan, nik uste jarriko nukela, guen dela, 15 bat urte. Eta nola den hasi zinean, zu ordenagailu hartuta musika jartzen taberna batean, beste festa batean? Esan dizute bezala, betidanik jarri izan dut musika, ni biltzen itzan tabernetan, eta bertako bezeroak animatu ninduten, igual, kanpora ateatzen bazea, igual, fama, eta nik uste, behaiek bultzatuta, eta nik ere nire aldetikane jarrita. Lehenengo eguna, musika jartzen lehenengo eguna berezi gogoratzen duzu, edo ia oharkabean ez, izan zen tabernan, edo? Ez, lehenengo eguna Bizkaian izan zen, hola, pitin bat, nire eremuetatikan kanpo, ez? Bizkaian izan zen, eta Arrankudiaga herrian. Eta izan zen... Festatan edo nola? Bai, bertako festetan, dagate herriko moduan, gizarte etxea ditzen zaiona, eta han hasi nintzen. Eta han zure emanaldia eskaini zenuen, eta arrezkero, ia astero edo nola hasi zinean? Emanaldia ongi atera zen, bestela gaizki atera ez gero, igual ez ziten han beste animatuko, eta azitza izkiten, aparte betidanik festetan ibili naiz, Euskal Herrian zehar, eta kontaktu pila bat, lagun pila bat, eta jendea enteratzen hasi zanen, nin musika jartzen nula, interesatu egin ziren, deiak azitza izkiten etortzen, eta poliki, pitin bat haunditzen, nire espektroa. Ze baliabiderekin hasi zinen, ez? Hasieran ez dakit, ordenagailu bat beharko da, musika jartzeko, musika ekipo txikiren bat, ze baliabide zenuen hasiera hartan? Hasiera CD-ekin hasi nintzen, eta gero iten nitunen saio desenteia hasi nintzanen iten aldatu nuen ordenadoreraz. Ordenadorea eta disparadore bat, eta... Zema CD-erekin joan zinen, lehen emanaldi hartara? Kutsa bat ematen nuen, eta guainen naiz horitzen, zemat izango nituen. Aukera txikiguak zian, aukera esatet edozein eskaerai aurre egiteko zailagoa zen gaur egun. Nik uste edozein abestia jarri lehikela. Ez dut edozein abestia jartzen, nik esatet aukera dago. Aukera asko zera anitzagoa. Lehen nituen CD-ak hoiekin jokatu behar zen, hoiekin izaten zen, igual nik uste nire emanaldi errealagoa zala. Orain musika aukeratzeko aukera asko zabalagoa da. Ze kriterio erabiltzen duzu pixkat musika jartzeko garaia? Nola aukeratzen da? Gaur musika hau jarri behar dut edo musika estilo hau edo? Ez. Nik saiatzen naiz dantzagarria izatea. Nik jartzen ditudan musika guztik
eta saiatzen naiz erritmo diferente desente jartzen. Nik gustoko ditudan erritmok eta gustoko ditudan abestik eta pentsatuta jendeai gustatuko zaizkiola. Euskal abestiak, gehien bat. Base handina euskal abestik, euskal taldeen abestik. Zerrenda bat ez dakit, aurretik prestatzen den, etxetik eramaten duzun zerrenda bat, momentuan erabakitzen den. Ez dut zer prestatuta eramaten. Dena gehien bat buruan, eta juten lekun arabera, juten naiz ibilbide bat egiten. Batzutan hasiko naiz modu batera, beste leku baten beste batera, momentu hortan dagoen egoera, kalean, sozialki, baina kontutan hartzen dut, ze lekua dan, balin baditu abesti bereziren bat, behaiek abesti guztu. Ez da hori izango ez, iluntzean musika jarri, arratsaldean, parrandan, ez? Eta edadeak ez, publiko bakoitzan edadeak, dena leku bakoitza diferentea da. Gaur egun zure ordenagailuan ez dakit zenbat abesti egon daitezkeen, zenbat milak egongo dira? Asko. Eta hori garrantzitsua izango ondo sailkatzea, ez? Edo ondo aurkitzeko moduan jartzea? Bai, nik dena ongi karpetatan eta ongi sailkatuta ditut, eta modu azkar baten nahi deten abestia segituan jartzeko aukera. Esan duzu 15 urte inguru musika jartzen, 15 urte hauetan makina eta abesti jarriko zenituen. Galdetuko banizu, gehiena zein jarri duzun? Asmatu galtzen nuke, erantzuten. Klasikoiek zein dira, zuriezko klasikoiek. Asmatu asko ditut buruan, baina bat eta hizkuntzai gino bat inez, Esne Beltzaren euskaraz bizi nahi dut abestia. Oida jendeak asko eskatzen duen abesti horietako bat. Nik asko, saio oroek jartzeten abesti bada. Hoixe da, zuek asko jartzen zuen abesti bat, guk tartetxo bat hartuko dugu DJ Bullek gehien jartzen duen abesti horietako baten zati bat entzuteko. Entzun dezagun Esne Beltzaren abesti hori. Gertuko jendearekin da taberna munduan hasi zen DJ Bull musika jartzen, gaur egun Euskal Herriko txoko askotan jartzen duzu musika. Hola txoko bat, hola bereziki gogoratzen duzu nola musika jarri duzun toki bitxiena, raroena, edo beste anekdota bategatik gogoratzen duzuna? Bueno, bitxia eta berezia lehenengo leku hori, esan dizudan bezala Arrankudiako gizarte etxean. Baina, hola, gero leku bat aipatzatik hola, bi aipatu ditut. Bat, hemen eskualdeko herri bada, eta eskualdeko herriri, ez dakit biztanles txikiena den Orexa. Orexako plazan, Orexako festetan, Orexako kulturaztean, beti izaten ez dakit, Orexak baduen festaik DJ Bullik gabe. Orexako festetako osagai ezinbestekoa, DJ Bull bat bintzat. Eta gero beste leku bat, Pirima Tolosaldeatik alden duta, Orereta, eta gero Bizkaian Bilbo, leku asko ditut, berezik eta bihotzen ditut. Hiriak, herri txikiagoak, herri oso txikiak Orexa aipatu dugu, txosnetan, plazan, tabernetan, aniztasuna oso zabala daztu musika jarri dezun tokia, aukeratzen hasita, non nahiago dezu? Txosna giroan, tabernan? Leku bat, plaza baten, plaza betea balin badago, esan da, asko ikuitzen dizu. Baina nahiago igual, herri txiki.
gertutasunagatik. Azkenean, nahi musika jartzea bai, baina aparte harremanak egitea, jendearekin ezagunak egitea, jendea ezagutzea. Hala, zu musika jarri, baina zerbait gehiago egiten duzu, ez? Hau da, herri batera joan dakoan, saiatzen zara, pixkat herritarrekin harreman hori. Gainera, igual musika gauez jarri behar balin baden, igual juten bertan herri bazkaria balin badago, bazkarira, ja, jendea ezautu, jendea nolakoa den jakin, eta gero musika jartzeko garaian erresagoa da. 15 urte, plazaz plaza musika jartzen, zertan aldatu ere Euskal Herriko plazak azken 15 urteetan? Aldatu, gaua jetxin da. Jetxi da, pitin bat igual plaza. Plaza jetxi da, orokorren. Nire ustez, hor botelloian gatikan, botelloia handia dago, hori ez dakit nik arazo bezala ikusten dut, hori ja eztabaida beste eztabaida bat izango zen, baina botelloia nik uste plaza eta egunez igo da, eta guainikan plazatan dantza iteko gogoa eta... Eta estilo aldatu alda, jendea uste musika mota bat eskatzea aldu edo... Estiloi begira, tamalez reggaetona hor dago. Nik uste edozein txokoko musika estilo gehien entzutean estiloa dela, eta nik uste mina handia egiten nahi zaiola leku bakoitzari. Hemen kasu honetan euskal musikari, eta eskerrak, ateratzeian, hola... Talde batzeko handik ez? Holako boomak, adibidez, untza bezalako talde bat, euskal musika taldei begira, Gatibu, Esnebeltza, Vendetta... Agian noen dela 15 urte, baina euskal talde gutxiago entzuten dira, edo... Hori... arazo gehiago daudelako nik hemendik eskatuko nuke leku gehiago egotea ensaiotarako eta plazatan jendeak deitzea talde horiei azkenean biziraupena handigoa izateko, talde gehiago izateko, gehiago animatzeko, jotzeko eta ez betiko hiru taldei. Agian ez dut bezala lan egiten duzu, musika jartzen duzu, baina musika taldeen beharra badaukazu noski, hau da ez dira zure kompetentzia, zu musika talde beharko dituzu, musika jarri ahal izateko, plazetan agian ez talde ikusi, talde gutxiago eta... Jende asko beti entzuten da, kritika, DJak lanak entzena zaigu, DJak... Horra heldu nahi nuen? Nik nire burue, ni pertsonak, ni besteek nola pentsatzen duten ez dakit, nire burue osagarri moduan ikusten dut. Eta osagarri, eta aparte, nik beti ikusi izan dut, nik taldeen abestirik gabe, nik musika jartzailea naizela, ezingo nuke ezer jarri. Zuk ezin nuke lanik egin. Nengoa bintzat, eta agian zu kontzerten ondoren ez jartzen duzu musika, edo festako egitra beren osagarri, eta... Osagarri, bukaera teloneroz josita ibiltzen. Talde guztiak nire telonero izate ordu txikitan. Hori, Samar, noiz lan egiten duzun, hau da ordu txikitan askotan, udan pentsatzen dut dira egunero. Kalkulatu aldezu urte batean, zenbat aldiz jartzen duzu musika? Bueno, lehengo urten justua kontatu nituen, gutxi gora bera, igual bat gora, bat bera, bi gora, 165 saio gutxi gora bera egin dituen. Pentsatzen dut udan ez, gehienak? Da, udan, gehienak udan. Baina urte guztian zehar izaten ditut, adibidez, ostegunero kafe antzokin, Bilboko kafe antzokin egoten naiz, ia ostegunero. Larun batero, ia urte osoko larun batak okupatua ditut, eta... Eta nola guztartzen duzu zure egunerokoa, hau da, udan lan egite hori, ordu txikitan, gauez, ez dakit, aztena ohitu egingo zara, baina... Udaran, saldeten moduan, lana bukatuta,
Eta esnatzen nahi zenen, beste herri batera. Areagon, lanain, eta etxe aldu, eta lo. Hombre, leku askotan, bertan gehatzen naiz lotan, eta beti hori bidaiatzeko da, hain berandu dien ordutan, hori. Kotxearekin batera eta bestera ere, asko ibili beharko duzu, kilometro asko azkenean urtean zehar. Bai, kilometro asko egiten ditut, bai. Horrek ematen dit aukera de Euskal Herria ezautzeko. Hori esan behar nuen. Txoko guztia ezautzen ditut. Zu musika jartzen aritzen zara, ez dakit, zuko dugu duzu musika talde gustokoren bat eskatuko banizu, zein dela, zure bihotzeko musika taldea? Hemendikan talde kutxunena, kutxunenetako bat esateko, Euskal Herritik kanpo jongo gara, eta ni esan nuke, gainera nire inspirazio edo musikaldetik Manu Txau, izango zara. Oso ondo, orain artean jende guztiak zuri eskatu izan dizugu musika jartzeko, oraingoan guk zuri jarriko dizugu musika, Manu Txauren abesti bat entzungo dugu. La moto me gustas tú, me gusta correr, me gustas tú, me gusta la lluvia, me gustas tú, me gusta volver, me gustas tú, me gusta marihuana, me gustas tú, me gusta colombiana, me gustas tú, me gusta la montaña, me gustas tú, me gusta la noche. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. Mi corazón, mi corazón. Un minuto. Me gusta la cena, me gustas tú, me gusta la vecina. Manu Txauren abestia ikusita entzun dugu, Manu Txau zu gustoko, zuk aipatu dugu, jendearen gustoa egin behar zaten zu musika jartzeko garaian, mugarik izate aldezu edo, ez dakit nik abestia eskatuko banizu eta ez ezkoa erantzun galtzen idake. Bueno, lehenengo, hola, nik uste jarriko nizun traba, nik gustoko deten edo ez. Gustoko ez bali badet, fijo ez detela jarriko. Osea, igual, bueno, erantzun, 10.000 erantzun ditut ja, jende asko etortzen zait abesti eske, eta ezezkoa, bagarri, adibidez, reggaetonak. Da, nik gorroto deten musika estiloa, reggaetona, reggaeton klasikoa esango genuke. Zegoen, bueno, ez da reggaetona, kumbia, hasi dira, behintzat, letra, behintzat feministak edo... Beste letra motak edo beste... Osea, ja, sexistak eta... bideoklip guztia, osea, reggaetona ekartzen duen mugimendu guzti hori, ez? Hori kendu da, baditut estilo batzuk gustoko ez ditudanak. Adibidez, techno, elektronika, osea, hardcore, holako estiloak ez ditut gustoko eta normalen ez ditut jarri. Asko tokatzen da jendeari ez esatea. Segun ze lekutan bai. Leku asko badie, leku batzuk badie reggaeton dexente eskatzeuena. Hala ere gero eta gutxio, ze gero eta jendeak ezautzen dit, eta badaki nik reggaetonik jarri izan duet. Ja badie momentu edo, baina gehienetan ez detela jartzen. Ezagun azare ordu dadik ez daukagu. Jarraitzaileri balduzu da, plaza astero, tokatzaltzaizu jende berdina edo? Bueno, olako jarraitzaile sutsu horietakoak, baina, bueno, saretan jartzen dut noani joan, eta jendea komentarioak jartzen, agertuko gara, eta baditut jarraitzaileak sare sozialetan, desente, eta horietatik enteratzen dira, eta gertu
balima dute saioa, agertzen zaizkizu. Zu DJ-a zara, musika jartzen duzu, baina zurea ikuskizuna ez, hau da, musika jartzen duzu zerbait gehiago da. Hasteko eta behin ikusi dugu, DJ Bull nola bihurtu zaren, horrela jantzita, musika jartzeaz gain dultzainera erabiltzen duzu zure ikuskizunetan, nolatan hori dena, hau da, musika jartzeatik haratago joate hori. Bueno, ikusten dut, adibidez, plaza baten musika jartzen balima zaude, eta jendeak ez balima du dantza egiten, eta zuri begira balima dago, ni musika jartzen balima dago, nik ez dut espektakuloen sortzen. Ez balima ditut, arreki espektakularrak, orduan, bilatu behar dituzu beste modu batzuk, jendeari nolabait entretenitzeko eta bintzat zure irudik bakarrik ez gehatzeko, baizik eta azkenean lortzeko dantza egitea. DJ Bull beste DJ batzuekin konparatuta, alderatuta, zertan ezberdintzen da? Zer daukazu ezberdina, beste DJ batek ez duguna? Nire saioen igual iraupena, interminablea dira. Hori, mundu guztia badaki, de repente bukatzeanen, nik azkenean lortzen dut jende guztia alde egitea, bakarrik gehatzea. Bai? Ez dakit ba. Leku batzutan lortu dut. Leku batzutan lortu dut. Zenbat irauten dut, zure emanaldiek? Giroan arabera, eta baita ere gero, adibidez, nik jartzet, alokatuta balin badie soinu ekipoak, soinu ekipoak markatzen dit iraupena. Baina nik jartzen balin badut, giroan arabera eta nire indarren arabera. Adibidez, udaran, indarrak ez dira berdina egun bakoitzean, hala ere, nire minimoa egiten saiatzen naiz. Eta gainera saiatu behar dut, ze leku bakoitzak berria da, ez da reseteatu behar dut eta eguneko eguna eman behar dut. Hori da zaila, ez? Beste saio segidan, eguneko eguna ematea oso zaila da. Hala ere, nik lehenengo abestia jartzeten momentutik eta ikuste balima dut jendea erantzuten dula, jazta. Nik nire pilak kargatuta gehatzen dira. Zuk imaginatzen altzen duela 15 urte mundu honetan sartu zinean hona iritsiko zineanik? Puntu hontaino ez. Puntu hontaino ez. Guain dazkat 10.000 dei, 10.000 ezezko esan beharrak, impresionantea da. Nik flipatu dut, lehenengo momentu dira, ni flipatzen dut, Eta leku azkeneko saioa adibidez, Iruran izan zen, eta plaza gainezka zeon. Baina plaza gainezka hasieratik bukaera arte. Hau, erresa da momentu puntual baten plaza betetzea, baina iraupen luzeko emanaldi hortan hola koiziditu lako, ez? Baina mantentzea, eta gainera, orduan goizeko 5 arte. Niretzako, jetxinitzen, etxera zinkun. Nola ikusten dut inguruko zure lan hau edo ez dakit, ofizio hau? Lagunak eta oso pozik bintzat, ikusita nik iten duten lana arrakazta izatea, ez? Eta edo gainera arrakazta izatea, leheno esan dizudan bezala, musika estiloa, nire musika estiloa, igual beste DJ askoren desberdina izatea. Horrek markatzen dit pintin bat, hendikan handigoa izatea, ez? Nire poza. Eta poza nirea eta ingurukoena. Bilbora juten nahi zen bakoitzan Bilboko kafeantzokia, ostegunero, jendea eskertzen dit, eskerrak zu etorri zaren. Aipatu ez, indarra jendeak ematen dizula, lehenengo abesti hortatik.
Badie leku batzutan, gaizki ateratzen da. Faktore ezberdinegatik gaizki ateratzen dana. Da horiek, borratu eta beste leku batera. Etorkiztuna aurrera... Behintzat, leku positiboak gehiago dira, eta horrek ematen dizun indarra jarraitzeko... Hori esan behar nizuen, 15 urteko ibilbidea egin duzu, jarraitzeko asmotan zara, noiz arte DJ Bull musika jartzen? Noiz arte? Indarra auki arte. Indarra eta jenderen deia, inorrek ez badin bai deitzen, ena izateako kalea musika jarra, hori, indarra balin badauket, jarraituko. Oso ondo, ezagutu dugu zure ibilbidea, DJ Bullek zer lan egiten duen, nola moldatzen zaren, baina orain DJ Bull kate motzen jartzeko garaia iritsi da. Jon Gotzon Gurrutxaga, DJ Bull kate motzean jartzeko garaia iritsi da. Motzen eta azkar erantzuteko. Lehenengoa, musika talde bat. Manu txau. Abesti bat. Euskaraz bizi nahi dut. Zure iratzargailuan, zer jotzen du? Pipi? Iratzargailuan? Ba, pipi. Mobilenez. Mobilan. Nere parrak. Zure autoan, USB-a, CD-a, irratia? USB-a. Musika entzuteko, viniloa, CD-a, kaseta, iPad-a, MP3-a? Musika entzute alima da edo zein? Parrandarako, diskoteka ala taberna? Taberna. Mendia ala hondartza? Erdian. Erateko, kalimotxa ala garagardoa? Zagardoa. Egunkaria, pantailan ala paperean? Edo zein, mogun. Umuetan, zer ezan ez zenuen? Bombero? Ia bestean bezala. Zure izena, DJ Bull ez balitz? Ezan existituko. Ezan existituko iz. Oso ondo, Jon Gotzon Gurrutxaga DJ Bull, eskerrik asko, hona etortzeagatik, pixka zure ibilbidea esplikatzeagatik, eta beste bat arte. Mila esker zuek. Zure ikusentzuleok, hausi izan da, DJ Bullek eman duena, ezagutu dugu bere ibilbidea, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengo astera arte.